Egunon guztioi, zenbat ordu ikastola munduan sartuta. Danon akumulatuz gero, infinito ia bertan eukuko genduko. Egunon, deskerrik asko, Gorka Arrese, Maider Otamendi, dantzariei, eta Mikel Garro txistulariari. Ohore bat guretzako dantzatu duzuen aurreskua. Izan be, aurreskuaren funtzio soziala besteak beste, komunitatearen kohesioa eta egiturak eta indartzea da. Eta guk hemen, horixe bera islatu nahi izan dugu ikastola komunitate irekiaren barruan. Ikastola lagunok sortzen ari garen komunitate berri eta anitzaren kohesioa eta egiturak eta xumea. Egunon guztiei eta eskerrik asko berriz ona hurbildu zeraten Euskal Herriko txoko askotatik ona etorri zeraten guztiei. Ikastola lagunak ekimenean lehenengo ekintza sozial hontara, ongi etorriak denok. Ikastola lagunak ibilbide momentuz laburra daukan ekimena da, baina bere hastapenak hola gogorarazteko pixkat 2019an kokatze da, hasierak 2019ko udazkenean kokatze dira, eta ja talde bezala 2020ko urrian eratu zen. Ekimen berria da, hezkuntza munduko ekimen berria, eta momentuz xumea, baino gogoz eusten aigatzaizkio. Ikastolaren komunitatea osatzen dugun guztiok, gure eredua lotsarik gabe aldarrikatu, maite eta babestu behar genukela uste dugun ikastola-zale talde bagara. Gu bezalako agentea nagusiki ez dagoia da ikastoletako organigraman. Ez gara ikasleak, ez gara gurasoak, ez langileak, guraso hoiak, ikasle hoiak eta langile hoiak gara. Baina hori urrun sentitzen dugu. Kargu hoia izatea baino nahiago dugu, harreman bizi baten parte izan. Horrexegitik sortu dugu ikastola lagunak. Ikastolarekiko dugun maitasun hori, oroimen gozo bat baino gehiago izateko, eta nolabait modu antolatuago baten parte hartzeko. Gure herrian bizirik dagoen herri ekimen bati ikastolena hain zuzen be, sostengua emateko. Beraz, ikastola lagunak sortuz, hezkuntza komunitatetik haratago parte hartzearen printzipioa modu egonkorragoan proiektatu nahi da orain. Eta ondorioz, euskal gizartearen zati bat mugimenduaren bilakarean parte sartu. Ikastola eredua ezagutuz, etengabe gozatu, barneratu, zabaldu, garatzen lagundu, partekatu, iritsi eman, eta elkarrekin hausnartu eta bere kasuan ekarpen egin eta aberastea da gure xedea. Baina guzti hori beti bere dimentsio historiko eta dimentsio sozialaren barruan. Dagoeneko Euskal Herriko 16 ikastoletan ikastola lagunak taldeak eratu dira, eta beste 5 ikastoletan sortzeko interesa agertu dute. Aratz Hernaniko ikastola orain dela 6 urte sortu zen. Naroa zuzera bertako kide bat. Zer dalata sortu zen duten ikastola laguna taldea? Ze ekarpen egiten dio ikastola lagunak taldea sortu berria den ikastola bati? Ze ikastolak batzuk esaten dute frankismoaren garaikoak garela. Bai, batzuk bai. Beste batzuk harina gokoak, beste batzuk ondoren gokoak. Aratzen kasuan? Manu, guretzako egia esan, Aratz ikastolan jaso genunean ekimen honen berri, ikastola lagunen ekimenan berri, nik uste berehala ohartu ginala garrantzia handia zeukan sare bat zala. Izan ere, alde batetik esan dezun bezala, gutxi gora bera 4 ikasturte daramatzagu sortu zanetik ikastola, eta pixkalenago hasi zan ikastola bihurtzeko prozesua Hernanin. Eta beraz, pentsatzet hemengo askok ere ikastolen sorrera prozesutan parte hartuko zenutela, eta sorrera batean dozein laguntza oso ongi etorria danez, ikastola lagunak sare hau, guk sare babes moduan hartu genuen, eta oso garrantzizkoa iruditu zitzaigun. Baina hortaz gain, nik uste importantena edo dela, sare honek
isladatze dula igual ikastola mugimenduaren zentzua edo, ez? Guretzako eta Hernaniko kasura bueltatuz, guk han gure testuingurua da, D eredua bermatua da on testuinguru bat, UEMako kide ere bada gure udalerria, naiz eta gauza hauek ere dakizuen bezala, lerro arteko irakurketa bat ere merezi dute, baina esan nahi dut, hoi da gure testuingurua Hernanin, D eredua existitzen zen, eta baina ikastolara hurbildu gehan askok, utxune batek bultzatuta eraman gaitu ikastolara, nahi genulako pixka bat, hizkuntza herriarekin uztartze duen proiektu bat, eta hori da ulertze dugu ikastola mugimendua, ez? Herriari, hizkuntzari Euskal Herri osoko perspektiba eranzte dio, markoa, eta guretzako hori izan ikastolen zentzua, eta hain justu horrexegatik, ikastola barruko irakasle, unean uneko irakasle, ikasle, gurasoetaz, haratago ulertze dugun prozesu bada ikastolarena, ez bertan gaudena bakarri momentu hortan, baizik eta gure herrikideek ere parte hartu dezaketena, dalako herri ekimen bat gure ustez. Eta orduan ikastola lagunak guretzako izan da oso sare importantea, eta hortan nahi gea gure berezitasunekin, zeguk hoi asko momentuz ez daukagu ikastola gaztea izanik. Baina aurrera egin dezagun. Gaur zelan ez, ikastolen elkarteko lehendakaria gurekin daukagu. Eskertzen dugu bere presentzia, zure presentzia Nekane. Zurea da hitza. Egunon, gila esan, errespetu handi ematen dit, hemen, naik esaten duen bezala, hemen dagoen kapital humanoa izugarria da, eta ikastolen mugimenduan aritu zareten, eta batzuk ari zareten zuen aurrean hitza hartzea, humiltasunetik, bai? Eta lehenik eta behin eskerrik asko, gonbidapenarengatik, egia esan gustora, etorri naiz gaurkoan ona, naiz eta esan dut, herriko jaiak diren, eta koste egintzai pixka bat, baina, bestetik zorionak, ikastola lagunak Euskal Herria onaino egin duzuen ibilbidearengatik. Urteetan ikastolaien mugimenduan aritu zareten hon ezagutza, esperientzia eta konpromisoa, elkartzen dituen egitasmo honek hartu du forma hartzen ari da, eta nik uste alde batetik Euskal Herri mailan, baina aipatu duzuen bezala, herriz herri ere, eta oso importantea da, herrietara jaistea. Eta gaurkoa, azkeneko urtetan egin duzuen lanaren emaitzetako bat, zorionak berriro ere, eta eskerrik asko, zuen ekarpenagatik, ikastolen mugimenduari egin dio zuen ekarpenagatik. Ikastolen mugimendua hemen aipatu da, mugimenduari sostengua emateagatik, ezinbestekoa dalako, eta zueken ezagutza, esperientzia eta konpromisoak ere norabide bat markatzen duelako, eta hoxe, ikastolen ereduak berak dituen baloreak indartu, eta uste dut beste gako bat dela ere, eta askotan aipatzen duguna, baina ez duguna sakontzen dela transmisioa, eta iruditzen zaiz, zuen kasuan ere, transmisio hori modu antolatuan egitea, ikastolen balorean eta ereduaren transmisioa modu antolatuan egitea, eta tokian toki eta Euskal Herri mailan oso garrantzitsua iruditzen zait. Partaidetza soziala da, gaurko topaketarako aukeratu duzuen gaia, egokitasun handikoa, izan ere ikastolen ibilbidean eta historian oinarri izan den ardatza, eta ikastola ereduari esango nuke zentzua ematen diona. Ikastolen historian autoeraketak izan duen garrantziarengatik, seguruna hasiera batean intuizioz egin ziren hainbat gauza, eta intuiziotik asko izan zuen ikastolen sorrerak, baina gero forma hartzen joan dana, eta inkluso batez ere hegoaldean kooperatiba forma juridikoa hartu dute ikastolek, eta horrek garapen bat izan du parte hartze sozial horrek, eta uste dut kooperatibismoan ere sakontze lan handia egin dela azkeneko urtetan ikastoletan, eta kooperatibismoak ematen dituen aukeretan. Eta gero horrek ematen herritarrek beraiek erabakiak hartzeari ematen zaion garrantzia beste gako bat, Parte hartze mekanismo desberdinak herritarren eskutan jarrita. Eta gainera ariketa hori eguneroko bilakatu da,
eta esango nuke demokrazia parte hartzailea muturreraino ezagik, baina ia eraman da, ez? Eta ausartuko naiz eta botako dut, eta uste dut demokrazia parte hartzailea hitz egiten den edozein forotan Euskal Herrian ikastolena izan beharko lukela adibide, ez dakit, adibide beti, bai? Parte hartzea da mugimenduaren indargune, etorkizuna eraikitzeko tresna, eta inkluso proiektuaren autonomia bermatzen duena ere bai. Euskal Herriak herri bezala dituen erronkaek ikuspegi zabal eta ausartak eskatzen dizkigute, eta ez ikuspegia bakarrik, aterabideak ere. Eta aterabide hauetan, gure parte hartze ereduen begirada eta planteamenduak seguruna birpentsatu beharko ditugu. Egungo errealitatera egokitu beharko ditugu, eta ahalik eta parte hartze eremu errealenak eta irisgarrienak eskaintzeko. Ikastoletako parte den oro, komunitateko kide sentidadin, edo komunitateko kide sentitzeko behintzat aukerak eskaini behar dizkiegu. Hezkuntza da edozein herriren segitura sozial eta politikoaren oinarria, eta ikastolak dira Euskal Herria josten duten hezkuntza sare edo Euskal Herria josten duen hezkuntza sare bakarra. Lurraldeak lotzen dituzte, komunitateak konektatzen dituzte, eta herri honen etorkizuna eraikitzeko behar den batasuna elikatzen dute. Eta hemen aipatu da, eta uste dut ikastoletan parte hartzea ez dela ulertzen herriarekin ez bada. Ikastolak herritik eta herriarentzako sortu ziren, ikastolok garatzen ditugun proiektuak, egitasmoak, materiala, misio batekin eta bizio batekin egiten dugu, ez dugu ikastolentza bakarrik, herri honi egiten diogu ekarpen moduan lantzen ditugu, eta hori mahai gainean jartzea uste dut importantea dela, bai. Herritarekin batera, herri honen oraina eta etorkizuna eraikitzen ari gara, herriko eragileekin elkarlanean, eta azkeneko urtetan agian hausnarketa ere egin behar dugu, herrigintzan izan dugun paperan, egia da, sorreretan oso paper aktiboa izan dugula, gero igual izan dugu hor despiste moduko bat, eta nik uste dut itzuli behar dugula berriro ere, herrigintzaren ikuspegi hori sakontzea. Ikastolen mugimenduak herri ehundura sendotzen du, eta gainera esango nuke ikastola lagunak ere egitasmoak ehundura horri koherentzia emateko aukera ematen duela, memoria eta norabidea ere emango digula. Eta guzti hau irudikatzen dugu euskaratik eta euskaraz, eta da etorkizuna euskaraz irudikatzen dugulako, eta ez bestela. Euskarak eta euskal kulturak eta azkeneko diagnostiko, ikerketek eta adierazten digute euskarak eta euskal kulturak bizi larri aldi egoera bizi dutela, eta egia da ez dugula etxipenean erortzeko inolako asmorik, realitatea hori da, baina etorkizunari ilusioz eta erantzun kolektibo sendoak emanez erantzungo diogu, etorkizuna euskaraz irudikatzen dugulako, eta gainera garbi dugu ere irudikapen hori eguneroko ekintzetara eraman behar dugula. Horrekin lotuta, eta hemen jende asko dagonez aprobetxatuz, aipatu nahi dut, ekainaren 13an Euskalgintzaren Kontseiluak Iruñan egingo duen mobilizazioa, hain zuzen ere oso gai honekin lotuta, larrialditik indarraldira eta pizkundea jarri da mahai gainean, eta orain ja bagoaz Iruñara 3 aldarrikapenekin ofizialtasuna. Euskal Herri osorako hizkuntza politiketan jauzia eta euskal zaletasunaren aktibazioaren beharra aldarrikatzera. Beraz, gonbidatuta zaudete bertara. Ikastoletan gaurko eta etorkizuneko euskal herritarrak ezten ari gara, eta hau ja hausnarketa moduan, baina egunerokoan protagonistak diren ikaslei zer nolako parte hartze eremuak eskaintzen dizkiogun ere igual hausnartu beharko genuke. Izan ere, herritar aktibo eta kritiko izan daitezen nahi badugu, ikasleen parte hartze erreala zenbateraino lantzen dugun, ere mahai gainean jartzea gonbidatzen zaituzten, beraien kabuz
erabakiak hartu antolatzeko duten eskubide horri, ez, bide bat emateko, hausnarketa moduan. Eta tarte hau bukatu aurretik honekin lotuta, bai, ikasleek bere kabuz erabakiak hartzeko adibide moduan, praktikara eraman duten Bernat Etxepareko ikasleak ekarri ditut honea gogora, bai. Egoera bidegabe baten aurrean, baxoa euskaraz egin nahi duten gazte hauek, ahotsa altxa dutelako, antolatu direlako, eta desobedientzara jotzeko egin duten autua balorean jarrik nahiko nuke, bai? Eta, uste dut ikastolen mugimenduan harro egoteko modukoa dela, beraien hizkuntza eskubideak, euskaraz ikasteko eskubideak, ez? Zapalduta gertatu diren honetan, beraiek hartu dutelako, ez? Beraien autopropioz, ez? Honi erantzun bat emateko bidea. Eta besterik ez, honekin bukatzen dut, eskerrik asko berriro ere ikastola lagunei hau antolatzagatik, gonbidapenagatik, eta egiten ari zareten lanarengatik eta zuen ekarpenarengatik. Mila esker. Eskerrik asko, Nekane. Partaidetza da ikastola ereduaren funtsezko ezaugarrietako bat. Denok dakigu ikastolen hasierako partaidetza da gaurkoa desberdinak direla. Esango nuke, hasierakoa vitala, konpromiso integralekoa, gaurkoa agian funtzionalagoa, baina nolakoa izango ote da etorkizuneko partaidetza. Gaurko eta etorkizuneko partaidetzaren inguruan hitz egiteko, gaia sakontzeko ditugamen 3 lagun. Hitzea Urkizuk zuzenduta, Unai del Burgo eta Inigo Inurrategi gurekin izango ditugu, aurrera 3 mesedez. Kaixo. Bai, entzuten zait? Listo, bai. Egunon. Ikastola lagunak, ala du izena gaur hemen elkartu gaitun egitasmo honek eta izenak beak adierazteu ez, eta aipatutako guztiak aurrez sobran ezagun dezuela ikastola eredua, euskara eta euskal kultura, nazio ikuspegia, autonomia, berrikuntza pedagogikoa eta parte hartzea ere ardatz dituen eredu hoi. Irakasleoi, gurasooi, behar bada gaur egungo atxonamon batzuk ere egongo zeate hemen ikastolen bultakoak. Eta, herriz herri taldez talde bilduzeate, biltzen aizeate behar bati erantzuteko. Iritzi publikoan sortzen nahi den joera bati behar bada argudio zahalduntzez aurre egiteko. Eta bide horrengatik eskerrik asko, Irulon izenean, gaur hemen lehen ekintza sozial hontan elkartu gehalako. Eta hoxe, mila esker. Duela gutxi irakaslei bateke aipatu zian esaldi batek nahi izan dut honea, asko hunkitu nindun. Hemen gaude eta ez gaude soberan ez, alaxe esan zian beak. Eta, iruditzen zaite gogo horri segika hemen gauzak aipatuko diala. Eta esnatze behar horri ez, nekanek aipatu duen, ekainan 13ko deialdi horrekin loduta ere, esnatze behar bat ere sumatzen dela ikastola lagunak honen bueltan. Ez bakarrik ikastoletan, euskalgintzan ere bai. Eta, euskaltzaleak behar ditugu, ikastolen pertsona ereduak, konprometituak, eta horretarako parte hartzea ezinbesteko elementu dela pentsatuta, hain zuzen horri bidea jarriko dira hemen aldamenen dauzkaten Unai del Burgo eta Inigo Inurrategi. Bereien ibilbidea oparoa eta luzea danez, irakurri ingo dizuet, ez eta akatsik egin nahi hemen niregandik gertuen. Unai del Burgo ekonomilari bizkaitarra da. UEUko ekonomia saileko kidea, eta kontabilitate eta administrazio arduraduna da, eta baita irakaslea ere, UEUren irakasleen prestakuntzarako masterrean.
Euskal Herriko Unibertsitateko Gezki Institutuaren babesarekin, ekonomia sozialeko erakunden kudeaketarako informazio sistemen inguruan ere ikertzen dihardu, eta institutuko kidea ere bada. Kooperatiben eta ikastolen kudeatzeko ereduak ikertu ditu, eta gaur egun Sopelako udaleko alkate ordea da, momentu honetan alkate funtzioetan. Lan pixka bat dauka bintzat. Eta bestale Iñigo Inurrategi, Mondragon taldeko kooperatibista bergararra da. Taldeko heziketa kooperatiboaren arduraduna eta kooperatiben gobernantza arloan aholkulari lanetan aritzen da. Irakaskuntza kooperatibei dagokienez, Arizmendi ikastola edo Mondragon Unibertsitatea osatzen duten fakultate kooperatiboekin egiten duen ohiko lanaz aparte, Nafarroako ikastolen elkartearekin ere kolaboratu izan du, Artezkaritza Kontseilu zein zuzendaritzekin lan eginez. Hortik edorreko da ekarpena, eta kezkatxo baten bultan abiatuko dugu gure mai inguru hau edo hitzartze hauek. Implikazioa, militantzia, parte hartzea kezka bat bada ez horren bultan, oso gure berezko ezaugarri izan den hori galdu ote den edo, eta bizkate auzo lanaren ideia hori zentzuz jazteko hortan, desatxikimentu hori ulertzeko diagnosi bat egingo digute beraiek, eta indarguneak ere aipatuko dituzte, beti aurrera egiteko hortatik. Eta mai inguru horren helburua izango da, hori ikastoren ikuspegitik egitea, eta hiru ardatzen bueltan aliko dira, hiru ardatzen arabera antolatuko dute. Batetik barne dimentsioa landuko dute, bestetik kanpo parte hartzea, eta azkenik interkooperazioa edo ikastoren arteko lankidetzaz ariko dira. Eta hortarako lehen ustete biztaratu diela ez, hainbat erreferentzia baliatu dituzte, hortxe dauzkazuen horiek. Eta mamira joz, lehenengo galderarekin hasiko naiz. Ikastolan matrikula egitea ez da hezkuntza zentro batean aurrak apuntatzea hutsa, badauzka beste implikazio batzuk, edo izan beharko lituzke, nahiko genuke izatea. Baina desatxikimentuaz ere ari garenez, nola ulertu edo nola diagnostikatu desatxikimentu hori. Lehenik eta behin, azalpen labur bat, erabili ditugun agiriak edo materiala nahita egin dugu, ez dugu ezer berririk sortu, baizik eta erabili dugu ikastolen elkarteak eta ikastola saleek eta erabilitako edo sortutako materiala, denok marko berdinarekin lan egiteko. Eta gero bestetik, apaltasunetik hitz egingo dugu. Hemen igual ez gauz erantzunak emateko ere, igok igual bai. Baina bai gakoak eta kezkak eta mai gainean jartzeko, ez? Badaude ja mai gainean, baina guk gaur azpimarratuko dugu erronka horiek mai gainean jartzeko garrantzia. Bai, desatxikimendua argi eta garbi, eta denok dakigu hori fenomeno globala dela, ez? Gure gizartean aldaketa demografiko potentea daukagu eskuartean, baina aldaketa generazionala ere, balio aldaketak. Entzuten da? Horein bai. Eskerrik asko eta barkatu. Pentsatzen eman entzuten zala, bai. Esan dakoa, erabiliko dugun marko kontzeptuala edo teorikoa, edo hemen agertzen diren ideiak eta hitza kontzeptuak ikastolen elkarteak berak sortutako kontzeptua dira, bai. Horren uste dugu laguntzen duela arazoak, erronkak hobeto ulertzeko, bai. Denok erabiltzen dugulako hizkuntza bera. Desatxikimendua komentatzen eban, fenomeno orokorra globala dela. Ez dugu, intuizioz ere hori edozein girotan esan dezakegula, ez? Alderdi politiko edo mugimendu politikoetan, mugimendu sozialetan, auzo elkartetan, bestelako kultura elkartetan, kirol elkartetan, sindikatuetan, bai, ikusten da atzerakada bat dagoela parte hartzerako kultura horretan. Hainbat gako egon daitezke, aldaketa demografikoak, kulturalak, hor dago kontua, ez? Intuizioz badakigu hori gertatzen ari dela, baina egia da, ikastolen elkarteak ere diagnostiko bat egin duela, ikastola bakoitzak egiten du bere diagnostikoa, galdetegiak bidaltzen zaizkie gurasoei, langileei, ikasleek ere parte hartzen dute galdetegi horietan, nolabait parte hartzean atzera pausu edo arazo hori, traba hori, nolabait objektiboa da, ez? Edo neurtu daiteke, hori oso garrantzitsua da, neurtzea, ez? Intuizioz okatzen dugu, baina neurtu
nehartu beharko litzateke. Arrisku bada, parte hartze galera hori. Aipatu du neka aurreko hitzartzean, ez? Parte hartzea da ikastolen oinarrian dagoen kontzeptu bat. Bera barik, ikastolen elkarteak galtzen du bere izaera. Eta beraz, erronka bada, ez? Parte hartze hori bultzatzea, garrantzia ematea eta bultzatzea, tresnak mahai gainean jartzea. Bueno, gai askotan, apaltasunez hemen dagoen ezagutza metatu guztiarekiko, enaiz oso legitimatuta sentitzen nola afirmazioak botatzen. Ez da, baina bai galderak egiteko baimena emango diogu gure buruari. Eta bat, adibidez, uneik aipatu den gai honetan, niri datorkien burua da, galdera da, gu zer gari gara saltzen. Ikastoletara erakarri nahi ditugunean familiak edo, gu zer gari gara saltzen. Ari gara, ez dakit, proiektu pedagogikoak saltzen, eraikinak saldu esan dut, bikaintasun pedagogikoa da, ari gara parte hartzea saltzen. Salmenta, hau da, ari gara nolabait argudiatzen zatozte ikastoletara hemen beste modu batean parte hartzeko aukera izango zuen. Ez dut esaten bestea ez da nik saldu behar. Beste dana ere bai, ez da? Eta segun eta guk azkenean, ze familia mota erakartzeko gaitasuna daukagun, ekiko ditugu erabiltzaile funtzionalagoak edo parte hartzaile integralagoak, ez? Bueno, gero nahi baldin mozu hitz egingo horri buruz, baina horra galdera. Bai, horrekin lotuta, komunitatea, hitz askotan aipatzea ez, astratu xamarra batzutan, zer da komunitate bat, zer behar da komunitatea osatzeko, eta, inigo aipatu duna ez, ezakitzen bateraino familiek edo, ikastoletako gurasoek batzuetan badakiten komunitate horretan zer esana dutela, egin dezaketela, eragin dezaketela, nola lortu ez, hori gehiago iristea, kide egin gana. Igual, galdera horri erantzun bat eman baino lehen hausnarketa txiki bat, ez? Zer osatzen duen ikastoletako hezkuntza komunitatea. Guraso eta azari gara, baina ikasleak ere aipatu dira, hori oso garrantzitsua da, ez? Ikasleak diralako ikastolen hezkuntza proiektuaren nolabait zentralitatea daukan subjektua, ez? Hori da, ikaslea da azken helburua, ez? Komunitatea hori da, gurasoak, ikasleak eta langileak ere. Eta hor badago hezkuntza kooperatiba integralaren figura, ez? Oso garrantzitsua, baina ez du zertan tresna bakarra izan behar, hau da. Ikastoletako langileek ere hezkuntza komunitatearen parte dira, nahiz eta kooperatibistak ez izan. Eta gero ere, beste hausnarketa bat, ikastola asko ez dira batzuk, ez dira kooperatibak, baina gizarte ekonomiaren parte dira, elkartak izan daitezke, fundazioak, horietan ere langileak eta irakasleak hezkuntza komunitate horren parte izan behar dute, ez? Beraz, gurasoak, ikasleak, oso garrantzitsua, eta bilatu beharko lirateke formulak ikasleek ere parte hartzeko ikastolen bizitza sozialean, eta herrietako bizitza sozialean ere, eta azkenik langileak, ez? Hori lehen hausnarketa gisa, eta bestea, inigo ja aipatu dau, transmisioa, pedagogia, hori oso elementu zentrala da. Eta hor kokatzen da ere ikastolen elkartea, eta kokatu daiteke ere ikastola lagunak ere, ez? Horre, funtzio garrantzitsu horretan. Transmisioa, pedagogia, baina komunitatea osatzen duten 3 eragile horiei zuzenduta. Gurasoak, ikasleak eta langileak ere, irakasleak, ez? Eta zenbait kasutan naiz eta kooperatibistak ez izan, hausnarketa bat. Eta gero, zer transmititu, ez? Ze aukera dauzkate eragile guzti horiek parte hartzeko ikastolen munduan, ez? Hau ikastolen barne bizitzan, parte hartze juridikoa edo jabetzan, ez?
artezkaritza kontseiluan parte hartzea, batzar orokorrean parte hartzea, gurasoen batzordean parte hartzea, bestelako batzordetan parte hartzeare, baina gero ere badago kudeaketan parte hartzea, ez? Aurre kontuak edo ekintza planak diseinatzerako orduan, eta bar. Baina bai, azpimarratzea hori, komunitatea ez dela bakarrik, ez dirala bakarrik gurasoak, komunitatea askoz ere zabalagoa izan daitekela. Gure artean hitz egiten, ez da, eta adibidez, gauzetako bat, komentariotako bat zan, eta oso ohikoa da, ez da, hemen, tokatu arte, artezkaritza kontseiluan parte hartzea, edo tokatu arte, danadalako ordezkaritza edo erantzukizun hartzea, zaila da, ez, parte sentitzea edo, eta nik uste dut hori badala sintoma bat, beraz, ez pasaizu tokatzen, ez dago esperimentatzerik parte hartzen maila hori. Eta horren arira, ez ikastoletan bakarri, ezik eta nik egunerokoan Mondragonen taldean ditugun kooperatibetan antzerako gauzak eta esperientziak bizi ditugu, eta hor salan dagoen lagun lankide batek lan oso interesgarri batean nolait aztertu zuten zerk eragiten duen jendeak, bazkideak, parte hartzea modu sakonagoan edo azalekoagoan edo konpromisoa edo horren baldintzak aztertu zituzten. Eta atentzioa ditu zidan esaldi honek, ez da? Uste izan dugu personek, enpresaren jabe bilakatze hutsarekin, jarri gurasoak, jarri familiak eta jarri enpresaren lekoan ikastolak, jabe gisa jokatuko zutela, baina hori ez da horrela. Eta ez da, hasieran uneik aipatu ez da, bilakaera, balioen bilakaera bat, eta konpromisoa berak sozialki, beste komplegia maila baduka, eta nik izango nuke nahiko atentora dara esaldi hau. Figura sozietarioak ez dakar automatikoki jokaera edo konportamentua. Horri figura sozietarioari dagokiona. Persona batzuk kontraturi gabe ere jabe bezala konportatzen dira, bereiek erantzukizen ez jokatzen dutelako bizitzaren arlo guztietan, eta beste batzuk, naiz eta kontratuz nolait erantzukizun jokatzea tokatzen den, ez dira horretara iristen, ez da? Orduan hor, lan horretan, kontzeptualki eta asko sintetizatuta, bi ardatz edo zertzen dituzte, ez da? Eta hau da, lan elkartuko kooperatibei bideratuta eta horko esperientziatik eta horko ikerketetako datuetatik ataratako konklusioa. Bi ardatz egiten bat izango ditzake, ez? Zerk egiten du enpresaren jabeago sentinadin, eta zer baldintzek lortzen dute nire lanaren jabeago sentinadin. Bien kombinazioak emango luke nolabait persona erantzule eta solidarioaren garapena. Eta hori izango ditzaken gaur egungo kooperatibistaren definizioa. Persona bat, aldi berean, erantzunkidea eta solidario dena. Hori gure errealitate, lan elkartuko kooperatiben errealitatean, bi baldintza hori betetzen dira, eta uste dut hortik badagoela nolabait zer atera edo zer ikasi ikastolen errealitatera. Modu konplexioagoan eta garatzen dute, eta liburu horretan jasuta dago eskema hor, ez dizuet detailien azalduko. Baina bai egin dut, hauen baimenarekin. Itzulpen bat ikastolen errealitatera, horako ariketa bat. Egia da, ariketa hau gehiago dago pentsatuta kooperatiba integral batean, non langileak ere ikastolako bazkide diren, baina, uste dut badaudela elementuak interesanteak baita guraso kooperatibentzako ere. Hortaz, nahi bali badugu partaidetza eta modu integralean
eta kultura kooperatiboa landu, handu berko dituzke batetik, ikastolaren jabe sentitzeko, betegarrezko, oinarrizko gutxienez 3 balitza. Aipatuko ditut eta gero behar batean sakonduko dugu. Bata da, gobernu on bat. Gobernu kooperatibo on bat. Eta ikusiko gogorrak zesan nahi duen. Bestea da, informazioa eta komunikazioa, ikastolan, langile, guraso eta bazkide laguntzaien artean, modu eraginkor batean bideratzea eta partekatzea. Eta hirugarrena zuzen beda, proiektu partekatua elikatzea. Eta horretako gauzak egitea. Alegia, ikastolan danok sentitzea, edo kooperatiban danok sentitzea, eta jakitea nun egon nahi dugun, eta zertarako hemendik 5 urtera, 10 urtera, eta hori elikatzea. Eta kasu bietan, niretako hau importantea da, eta berra da, obsesio txiki badokat horrekin, horrek eskatzen ditu lidergo berezi batzuk. Lidergo bereziak. Pertsonak gaitasun konkretu batzuekin. Guk ez dugu lidergo kooperatibo eta eraldatzaile bat eskatzen dut, ezta? Eta orduan buruari joakit zuzendari eta lehendakarien gana, edo artezkaritza kontsidetako persona klabe horien gana. Hori lotuta dago gobernantzarekin. Gure kooperatibek eskatzen dute eta klabea da gerenteak izatea kooperatibistak eta presidente edo lehendakariak izatea kooperatibistak eta eukitzea ezaugarri konkretu batzuk eraldatzaile izan nahi dute proiektu horrek aurrera ateratzeko. Ez digu edo zein balio. Hitz egin gu horri buruz pixkat horrego. Eta beste kaldetik hau ere oso importantea da. Eta langileen kasuan, eguneroko nire lanean, nire lanaren jabe sentitzea. Eta horrek eskatzen du, lanean autonomia izan dezadan, ez izatea lan bat nun soilik agindutakoa egingo duan, baizik eta autonomia izan dezadan, nahiko informazioa eta formazioa izan dezadan, talde giroa edo talde lana egoki izan dadin. Eta esango nuke, sektore edo aktibitateagatik ikastoletan edo hezkuntza aktibitateak erraztu egiten duela bigarren hau. Hau zailagoa da fundizio batean. Zailagoa da minutuko 500 pieza egiten dituen makina baten aurrean lan egiten duen handako. Eta aldiz erresagoa da ingenieritza proiektu bat egiten nahienaren kasuan edo umeekin edo gaztetxoekin lanean ari naren kasuan. Beraz, hori irabazita daukagu potentzialki alderdi honen garapena eta uste dut beste alderdi horretan erronka garrantzitsua dela, bai kooperatibetan, lan elkartuko gure kooperatiba Mondragon taldekoetan, baita ikastolen elkartean. Hasieran aipatu dinogok galderak egingo dituztela gehiago, gure helburua akuilu lanak egitea izan da pixkat, eta behar bada galdera hortu datorrez. Parte hartze horren egiturak eta funtzionamendua egokia izan da ere, onartu beharko genuke familia guztik ez dutela parte hartuko, eta bilatu beharko genuke konpromiso hori azaltzen ez dutenak deseroso sentitzea. Zer duzu? Deseroso sentitzea ez dakit, ez nuke horren besterako izango, baina bai, aitortu beharra dago parte hartzeak badokala bere mugak, kide guztiek ezin dutela nolabait eragile izan, eta baina bai beharrezkoa da, eta berriro aipatzen dugu, sentsibilizazio, transmisio, funtzio hori, ez? Kide guztiek, bai familiek, bai langileek, eta bai ikasleek ere, ezagutzea benetan zelako erakundean bizi diran, guk ikastoletan bizi egiten dugu, ez? Transmisioaren funtzio hori oso garrantzitsua da,
ezagutu behar dute zein den ikastolen zentzua iparra, eta hor ikastolen elkarteak oso zehatz egin du lan balioak eta zehazteko, ez? Zazpigarren biltzarrean badago zerrenda luze bat, zeintzu diren ikastolen balioak, ez? Eta aztertzen baduzu zerrenda hori, non hitz egiten da feminismoaz, eraldaketa sozialaz, eraldaketa ekologikoaz, hitz egiten da talde pertenentziaz, hitz egiten da euskaltzaletasunaz, berrikuntza pedagogikoaz, kooperatibismoaz, guzti horrek, balio guzti horiek zuzentzen dute ikastolaren iparra, edo zehazten dute ikastolaren iparra. Transmisio hori oso garrantzitsua da egitea, kide guztiek behintzat, maila batean edo bestean, konprometituta sentitzeko. Baina egia da, artezkaritza kontseiluan egongo diranak, izango dira inplikatuenak, eta edo bestelako ardurak hartuko dituztenak izango dirala inplikatuenak. Eta askotan aipatzen da, ez gaudela garai oso egokietan implikazio horiek, ardura horiek norberaren gain hartzeko. Hor dago aldaketa kultural potente bat. Eta lehen ere hitz egin dugu, edo hitz egin du Iñigok irakasle eta zera ere, eta badago behar bada elementu bat, eta da irakasleen errekonozimendua, irakasle funtzioaren edo ofizioaren errekonozimendua, hori da gai bat mai gainean jarri dezakeguna. Eta beste kontu bat parte hartzean ere oso garrantzitsuan dana ere da zaintza, nolabait kontziliazioa, parte hartzea eta bizitza pribatuaren artean. Hor badago beste elementu bat garrantzitsua kontutan hartzeko, Eta batzutan, ez bakarrik ikastoletan, baina beste erabaki gune batzuetan parte hartzen duten, oso modu erradikalean parte hartzen duten pertsonek, euren bizitza pertsonalean, bizitzen duten desgaste hori, Eta zaintza ere, zaintzaren kontzeptua ere jarri behar da parte hartzearen eztabaida honetan. Itzean galdera erantzunez, labur, nik fokoa jarriko nuke ez parte hartze ez dutenengan, baizik eta parte hartzen dutenengan. Hor jarriko nuke eta elikatuko nituzke, benetan gogoa asmoa intentzioa baten persona, familia, langile horiengan, eta hauek kasu batzutan babestu eta beste batzutan elikatu. Ados, galdera labur bat, gobernantza ereduak parte hartze horren alde zer jartzen du eta zer hobetu genezaken, da gauza batzuk aipatu dituzuen, baina... Iñigok aipatu dago pixkat gobernantza ereduen inguruko azalpen bat, jabetzan parte hartzea eta kudeaketan parte hartzea, erakundearen eguneroko bizitzan parte hartzea, nik dut fokoa ere hor jarri behar dela, geroz eta gehiago kostatzen du bazkideak parte hartzea organo nolabait instituzionaletan, nolabait organo juridikoetan, artezkaritzan, batzar nagusian, eta bar, baina ikusten baduzue, eta hori intuzio bada, baina gertatzen da, ikasturteko gelako batzarretan, guraso asko ere gehiago parte hartzen dute, bestelako organo juridikoetan baino, Orgako bada, gobernantzaren kasuan, zelan parte hartu ikastolaren eguneroko jarduean, ez bakarrik organo juridikoetan, baizik eta bestelako sortu daitezkeen bestelako lantaldeetan. Esperientziatik partekatu nahi dizuetena guk Mondragoneko kooperatiben errealidean dauzkagun gobernantza arazo antzerakoak ikusi ditudala, ikusten dudan gutxi horretan, nagusiki bertan. Alegia Arizmendin eta ezagutza dibizioko fakultate eta ikastetxetan eta gero Nafarroko ikastoletan badaude elementu batzuk antzerakoa dianak. Badaude kezka batzuk gobernantzaren inguruan, ez dago argitasunik funtzioen inguruan, ez daukagu oso garbi
artezkaritza kontseiluko kideok, zein dan gure egitekoa, zein dan gure erantzukizuna, zein dan zuzendariarena, sentimendua zuzendariak sartzen dela gure erabaki esparruan, eta aldi berian zuzendaria sentitzen artezkaritza kontseilua ari dela denbora guztian, traba jartzen, olako dinamika ez da. Personalismo batzuk eta horrek ekar ditzaken ondorio, bueno, hori gertatzen da, esango nuke mundu kooperatibo osoan. Ez da gauza bat, konturatu nez, ez da gauza bat esklusiboa mundu kooperatibena, eta ez da gauza bat partekatzen zuekin eta bar, pixkat, luze zabalean, modu transversalean gertatzen dela. Eta, bueno, guia urte batzuk ari gara hori lantzen. Eta hortik, lanketa horretatik, analogiak eginez edo hori ikarriaz, kasu honetan, bai Arizmendira eta bai Nafarroko ikastolen elkartekin egin dituan lantxoetara, nolabait ikastolen gobernantzarako oinarrizko klabe batzuk edo konpartitzera horreta ausartzen naiz. Hau honek daukan zientzia da empirikoa, esperimentala. Ikusten duguna funtzionatzen duela edo gure kooperatibetan, alegia funtzionatzen duena saiatzen gara replikatzen eta funtzionatzen ez duenak aldatzen. Eta titularrak aipatuko ditu, baina nahi bali oso batean sakondu, sakonduko du, baina formatoak ere ez du ematen denboragatik ezin gara luzatu eta gehi izertzeko, ez da? Hortaz, hori behin hori kokatuta, klabeetakoa, gakoetako bat, guzti honek ondo funtzionatzeko da, ausazkoa ez dadila izan, kasualitatea ez dadila izan, zuzendaritza eta artezkaritza kontseiluetan persona egokiak egotea. Badaude, kasu askotan kasualidades. Jende hona daukagulako. Ez dadila kasualitatez izan. Eta ez horren inguruan, perfilen inguruan eta abar, egin diteke lan bat, kudeaketa bat, arrobiak sortu daitezke, formazioa landu daiteke, behin hautatutakoan, egokia dan jende horri ere, laguntzea beraien funtzioak ondo ezagututa garatzeko balintza kompetentziak lantzeko, badaukagu hor puntu bat oso importantea. Beste puntu bat importantea da, gure kooperatibetan, kontseilu direktoretan, izen ezberdinak izan ditzakete, kontseilu direktorea, artezkaritza kontseilua, juntarretara, administrazio kontseiluak, aniztasuna ondo kudeatzea. Kontseilu direktore on bat, ez da, ez dakit, muturrean jotearen, finantziero argienez osatutako kontseilu direktore bat. Ez. Kontseilu direktoretan behar ditugu finantziero, behar ditugu komertzialak, behar ditugu aktibitatea ez dakienak, zuen kasuan pedagogia, berrikuntza, behar ditugu arlo ezberdinetako ordezkariak, behar ditugu emakumeak, behar ditugu gizonezkoak, behar ditugu adin batekoak, behar ditugu gazteagoak, aniztasuna. Eta horrek egiten du ondo kudeatuta artezkaritza edo kontseilu direktore bat. Ikastola batean eta ederlan. Beste puntu bat, funtzio eta erabaki esparruen argitasuna. Gehienek eta erabiltzen dut adibide hau erresa dela ulertzeko, ulertzen dugu ez dela oso egokia. Futbol taldeko presidente batek entrenatzaileari esatea nor jokatu behar duen hurrengo partiduan ezkerren aletik. Iruditu zaigu ez dela egokiena. Alegia, ez dela hori presidente baten edo artezkaritza kontseilu baten egitekoa funtzioa. Gure kooperatibetan ez dakit, zuenetan. Baina kontseilu direktoretan bai tratatzen dira gai batzuk maila horretakoak. Alegia, esaten ari gara zuzendariari, entrenatzaileari, partiduan zer erabaki hartu behar dituen. Eta egia da, artezkaritza kontseiluena dela,
azken erantzukizuna edo erantzukizun nagusia ikastolaren gobernuan eta erabakitze prozesuan. Baina hor delegazio egoki bat eman behar da. Eta noski, espaldin bat zaigu gustatzen, edo maitzak ez direlako lortzen, edo espaldin bat zaigu gustatzen, zuzendaritza egiten ari den lana, erabakiko du aldatzea. Baina bitartean, delegazio prozesu hori ondo egin behar da. Bestela ez da eraginkorra. Eta hori askotan, dator, ez dauzkodulako argi funtzioak, ez borondate txarragatik. Uste dudulako badagokigula. Bai bertzna? Hortaz, hor ere badago lanketa importante bat. Urrengo puntua agertzen dena hor, erabaki prozesuen sistematizazioa eta erabaki proposamenen kalitatea lotuta datoz, nola prestatzen ditugu erabaki proposamenak, nola hartzen ditugu erabakiak, ze prozesukin. Artezkaritza kontseilera goaz, eta errepente aurkezten digute proiektu bat, erabaki proposamen bat, blaust, eta venga, hitzea. Edo, ez, atzetik daude aurrelanak, komunikazio prozesu egokiak, hor ere lanketa. Eta hor, erabakiaren konplexutasunan arabera eskatzen du sistematizazio eta aurrelan gehiago, eta erabaki simple bat, bertan aurkeztu eta bertan erabaki ditek. Hau ere, importantea da. Lidergoak. Lehen aipatu dut, ez? Lidergo kooperatiboak. Eta hemen oso importantea da zuzendariak eta lehendakariak bikote horrek jokatzen duen papela. Eta erantzunkidetasun bat garatu behar dute biek, batak zein besteak, harreman egokia garatzeko. Ze bi hauen arteko harremana espaldin bada egokia, espaldin badago nahiko konfiantza eta koordinazio berein artean, sistema guztia kutsatzen da. Sistema guztia baldintzatzen du. Eta hori ere landu beharreko kontua da. Bien kasuen eta batez ere zuzendariaren kasuen iruditzen oso importantea gero ere beste batekin lotuko dut, baina hemen ekin baritu personalismoak aldi berean eta zaila da, zaila batzutan behar ditugu persona indartsuak eta ausartak zuzendaritzan eta lehendakaritzetan, esango nuke gehiago dugu zuzendaritzetan, ezta? Ausartak eta indartsuak. Talde berian apalak. Hau da, kontuz personalismoekin. Ez da res. Baina behar ditugu. Seguramente, dano daukagu gure ego eta gure zera, baina egon behar da hor, neurri bat. Eta eskatuko nuke edo bilatu beharko nuke beste ezaugarri bat persona hoiena eta da bizio estrategikoa. Eta hau ez da hola gauza bat bastakit. Ugari hasten dana bazterretan. Bizio estrategikoa gaitasuna daukana, nitik gura pasatzeko eta gaurtik biharrera zertzeko, ezta? Ez dagoena bakarrik emaintze kontura begira, ez dagoena arazoari begira, baizik eta gaitasuna daukana. Eta klabea da, gobernantza dinamika egokia garatzeko klabea da, holako personak eukitza. Behar bada eskola bat sortu behar da. Behar bada, landu egin behar dira perfil horiek. Ze askotan ikusten duguna da, guri betatzen zaigu, zuzendari bat edo jubilatzen dalako edo artezkaritza kontseiluak erabiltzen dugu aldatzea, kentzen da eta urrengorik ez etxean. Urrengorik ez prestatuta bere ordezkoa etxean. Inorrez egotea eta kanpotik ekarri behar. Zorionez taldeak hori ematen du, ekarri diteke kanpotik, baina beste kooperatibatetik. Ze zailagoa da kanpotik ekartzea. Eta esango nuke ikastoletan ere gauza gerta daitekeela. Eta zuzendariarena postu berezia da. Eta askotan ikusten ditugu, ikusten dugu persona irakasle izatetik zuzendari izatea pasatzen da. Eta behar bada zuzendari bikaina izango da. Baina salto itzela da.
salto itzela da. Funtzioa beste bada, eta batzutan ez daukagu, ez, nolabait, salto hori emateko, ez dago prestatuta, ez plataforma, ez entrenamentua, ez area. Bueno, uste dut hori gai importantea dela. Eta ez luzatzearen, bueno, uste dut badaudela beste elementu batzuk importanteak direnak, baina igual, azkenengo honekin lotuko nuke eta da formazioa eta organoen garapena. Organoei lagundu, formazio eman, eta hori bai da gero ipatuko dugun interkooperaziotik edo ikastolen elkartetik edo ez plataformako bonitatik bultzatu daiteken gauza bat. Guk, Mondragon mailan, persona bat artezkaritza kontseilura pasatzen denean bere kooperatiban, danak automatikoki jarraitzen dute ibilbide formazio bat, laguntza zaie eta badaukagu olako zea bat, estrategia, garapen estrategia bat. Behar bada ikastoletan ere, egin beharko genuke hori, bai langileekin eta bai familiekin. Gauzatxo bat, hausnarketa bat, jardunaldi hauek eta prestatzen, heldu da nire eskuetara, 80. hamarkadan ikastolen elkarteak edo ikastolen mugimendua prestatutako liburu bat, eta liburu hori da ikastolen liburu urdina, kudeaketaren inguruan, hori, esan behar dago Imanol Igereken pasatu zidala, ideia polita litzateke eguneratzea liburu hori, zebertan aipatzen dituzu zure hausnarketetan funtzioak eta argi izan eta trasbase hori zuzendaritza berriei, artezkaritza kontseilu berriei, nolabait ikastolen mugimenduak edo ikastolen elkarteak sistematizatzea kudeaketa eredu hori dokumentu nolabait malgu bakar baten, eta hasitokia eginda dago. Ni harrituta gehitu nintzen liburu horrek zelako gaitasun pedagogikoa zeukan, oso simplea zen irakurtzea, oso eskematikoa, benetan izan da aurkikuntza bat, azken asteetan jaso dudan, eta justo da, zuk aipatu duzu nahi hemen, funtzioen argitasuna, eta hori izan daiteke proiektu bat ere ikastolen elkarteak eta ikastola lagunak horretan buru belarri jartzeko. Etxeko lanekin, barkatu. Azpimarratu nahi nuen bakarra da hori, ez? Hori zaintzea tokate zaigula. Gobernantza egoki bat eta funtzionamendu egoki bat edozein kooperatibetan, ikastoletan ere bai, hainbat faktoreen ondorioa da. Kudeatu zaindu ditzagun. Sarritzagun gure kudeaketa planen helburuen zerean, gure jarraipen planen zerean zain ditzagun. Lehenengo bat lau igual itxingo dugu, barne parte hartzeana, diagnosia nahiko sakon egin duzu, eta aipatu da indargunei ere fokua jarri nahi geniela, eta behar bada labur kanpo parte hartzea bida jarri baino lehen zein dira ikastolen indarguneak, barne parte hartze horri begira, bermeak eta aurrera begirako indargunek. Indarguneak aipatu ditugu, ez? Ikastolen izaera juridikoak ere laguntzen du parte hartze hori bideratzen, ez bakarrik izaera kooperatiboak, baizik eta badaude beste ikastola batzuk, gitxiago, bestelako forma juridikoak dituztenak, elkarteak, fundazioak, baina gogora dezagun Euskalgintzako hainbat eragilek ere forma juridiko horiek badituztela, eta Euskalgintza ere horretan oinarritzen da parte hartzean. Hor badaukagu nolabait tresna bat parte hartze hori bultzatzeko. Hori ez dute zer berririk esaten. Baina horrek ez du bermatzen parte hartzea. Hor gokatzen da, adibidez, Iñiguk botatako hainbat gako, ez? Kanpo parte hartzei bidea jarriko beraz, ikastolak herritik eta herriarentzat sortu zian, herritzan barru nahin bat egunerokota errealitate egon daitezkela kontun hartuta ere. Gaur egun zuku nahi nola ikusten duzu ikastolen eta herriaren arteko zubi hori, ze osasunekin? Berriro ere pizkat intuziozari naiz, baina eta aipatu da aurreko hitzartzean, herria eta ikastolen arteko zubiak indartu behar dirala, bai.
Ez dut mezu eskorrik esango, bai eta kooperatibismoan autoraketan autokritikaren zentzua oso indartsua da, beti autokritikoak izan behar dugu, baina esango nuke erronka bat dala berriro ere indartzea ikastola eta herriaren arteko lotura hori. Ez genuke esango oso modu, oso egoera okerrean dagoela, ez dugu gure buruak gure burua ikalte egingo, kritika latz horrekin, baina bai da erronka oso garrantzitsu bat herria eta ikastolaren arteko lotura hori indartzea. Hau da, ikastolaren kanpo proiekzioa sendotzea. Ez daukat nik eola ezer berezirik izateko horren gainean. Bai izango nuke, nolabait, identitatea indartzeko eta gutasuna edo kohesio soziala ikastolaren barruan indartzeko elementu importante badala. Ikastolaren beraren propositoa edo nolabait, herritik eta herriarentzako sortua dagoela eta horrela bizitzeak hor badago aukera bat, proiekzio horretan, nolabait identitate hori indartzeko, eta horregatik ere bai da interesantea. Ez berezko ekarpenagatik bakarrik, baizik eta proiektua bera indartzeko. Hasierako hitzartzetan ere aipatu da ikastoletatik kanpoko gizartearentzako ere ekarpen bat egin dutela euskaraz, Euskal Herritik, adibidetako bat da proiektu pedagogiko propio bat edukitzea, ikasmaterialak garatzea, ikastoletarako eta gero komeni den orok hartu dutzen, ezakit normalizatzera iritsi garen ekarpen hori, eguneroko bezala ikuste den eta normalizatze horren aurrean zer egin genezaken ekarpen hori aitortzen eta balioesten jarraitzeko. Duela urte batzuk, UEUko udako ikastaroetan jardunaldi batzuk antolatu genituen, bi jardunaldi ziren, 2 urte desberdinetan, lehenengo jardunaldia ziren ikastolak eta kooperatibismoa, eta bigarren jardunaldia, nik eta 2 urtetara, izan zen euskalgintza eta gizarte ekonomia edo ekonomia soziala, Eta puntu bat izan zen ikaselkar, hau da, Elkar Fundazioa eta ikastolen elkartearen arteko elkarlan hori, Eta non kokatu genuen, euskalgintzako eragileen arteko kooperazioan, Eta kooperazio horretatik, gizarteari ekarpen garrantzitsu bat sortzen zen, Eta hori aipatu zen jardunaldi horietan. Adibide oso ona da, erakunden arteko elkarlana oso garrantzitsua da, elkarlan horietatik sortzen dira gizarteari eman aldi egun ekarpenak, zera positiboak, produktuak eta ikaselkar adibide bada. Baina bestelako adibideak eta aukerak egon daitezke. Eta herrietan ere, intuizioz esan dugu ikastolen eta herriaren arteko zubiak hobetu daitezkela, baina ikastolek ere kudeak eta adierazleetan hau kontrolatu dezakete. Hau da, zenbat aldiz parte hartzen du ikastolak elkarlanean beste herriko eragileekin, eta zertarako, Eta produktu hori, edo sortutako ekarpen hori zelan baloratzen den, Eta zelan baloratzen duen batez ere kanpo eragile horrek. Beraz, elkarlana, eta gero hitzen dugu interkooperazioaz, ikastolen arteko elkarlanaz, elkarlan hori askoz ere zabalagoa izan daiteke eta ikaselkar adibide on bat, Eta bestelako adibide batzuk ere edo ideia batzuk bota ditzakegu, Eta gero bai daukat asmoa hitz egiteko herri hezitzailearen fenomenoaz edo filosofiaz, eta hor badaude beste eragile batzuk, eta ikastolen elkarteak ere eurekin parte hartu edo elkarlan aritu daiteke, Torri zait, unai entzunaz ikerketarako proiektu bat, edo idea bat, eta zuendako lan emanez, badaude, hainbat eta hainbat neurketa mote inpaktu soziala neurtzeko, agian garatu daiteke neurgailu bat estandarra eta erresa
eraman daitekena ikastola bakoitzeko zuzendaritza eta artezkaritza kontsultara, hain zuzen ere, egiteko jarraipen hori ze inpaktu sozial izaten ari garen lokala, eta beste bat igual, herrialde mailakoa edo nazio mailakoa, eta hori bera, berriz ere, bi gauzatarako, batetik ikusteko ari gara, eta ari gara lortzen, eta bestea da, ez gara ari lortzen ze beste gauza ezberdin egin behar ditu. Bai, azken finean, ikastolen inpakto sozial hori izateko gogo hori estrategia batean sartu, ez? Eta ikastolen ekintza planean sartu zehazki planifikatzeko zenbat aldiz parte hartuko duten herriko ekitaldietan, herriko eragileekin lankidetzan eta bar. Bai, guri gertatzeko baita ere kooperatibetan, noiz jartzen gara horretan. Benetan jartzen dugunean helburu bezala eta epe laburreko beste bete beharreko guztiak betetzeaz aparte, hori betetzea ere, nolait, sentitzen dugunean, batzuten izan lehike bokazioagatik edo borondateagatik nahi dugu lortu, eta beste bada, danon artean adostu, hau bete behar dugu, eta helburu bezala jarri. Indikadore bezala, ze bestela, epe laburrak jango du gure denbora guztia eta gure energia guztia. Ekintza plan hori lurrera ekarri beharko bagenu, ze funtzio, ze irudi, ze nolakotasun beharko luke ikastola batek, kanpo parte hartze hortan edo herriarekiko harreman hortan osasun ona dula adierazteko. Betxue, balen aipatu dut herri hezitzailearen filosofia. Zer da herri hezitzailea eta zer da filosofia hori? Pedagogia eta hezkuntza ez da soilik geletan edo eskoletan ematen. Herria bera da ikasgela bat ikasleentzat, ez? Eta filosofia horren baitan, badago nolabait estrategia bat, hor oinarri herri hezitzaileen sarea dago, Euskal Sarea, oinarri izenekoa, hainbat eragile parte hartzen dute bertan, eta helburua da hori, eskolak eta udala eta herriko eragileak biltzea halako udal hezkuntza kontseilu baten, foroetan, foro desberdinak sortzen dira, eta hor parte hartzen dute lankidetzan, bai udala, bai eskola desberdinak, eta bai herriko eragileak. Eta hortik ateratzen dira estrategiak eta ekintza zehatzak aisialdiaren bitartez hezkuntzan eragiteko. Eta hor, fenomeno horretan edo proiektu horretan ikastolek daukate sekulako aukera barne proiekzio hori indartzeko. Eta gainera ematen du aukera, eta izan daiteke joko zelai bat, hezkuntza eskola publikoak eta ikastolak ere lankidetzan aritzeko. Eta hori hainbat herrietan burutzen ari da, kasu honetan Sopelan ere saiatzen ari gara hori bultzatzen, eta ematen dio, bide bat irikitzen diogu gure ikastolari herrian bertan parte hartzeko, eta lidergoa erakusteko olako proiektuetan. Eta lidergo hori erakusteak ere balio dezake ikastolak berak zilegitasuna eskuratzeko. Eta hor dago estrategia asko egon daitezke fenomeno horren atzean, herri hezitzaileen atzean, baina gure ikastolaren ikuspegitik da modu bat ikastolak herrian parte hartzeko. Eta gure kasuan behintzat asmo daukagu hori bultzatzeko. Eta hori, udalgintzarekin elkarlanean, eta aukera asko daude 10.000, 15.000, 20.000 biztanleko herrietan olako proiektuak bultzatzeko. Bigarren atal honekin bukatzeko galdera bera, ez? Ze indargune leuzkake, ikastolak ze indargune leuzkake kanpo parte hartze horri begira. Kooperatibismoak eta gizarte ekonomiak beti dauka proiekzio sozial bat, eta hori gure ADN-ean dago txertatuta, eta da konpromiso bat,
Eta hori ez dugunean egiten, txarto sentitzen gara, da sentimendu bat, ez? Hori horrela da. Aukerak, kanpo proiektzio hori bideratzeko lehen eman dute adibide bat. Nire ustez hori da oso tresna bat ikastole mugimenduak erabili beharko lukena. Hezkuntza legeak aukera ematen du udal hezkuntza kontseiluak sortzeko, hor badaukagu aukera bat ikastola mugimenduan bertan sartzeko. Baita horri gehitzearen berezko ezaugarri bat, eta da bazkideak, izan familiak, izan lankideak eta bar, normalean bertakoak dira. Herrikoak dira eta herrian bizi dira. Eta horrek modu naturalean irekitzen du, unaiek planteatu dituen aukera guzti horietan eragile parte hartzaile izatea. Oso ondo hirugarren dimentsio hortara joango gara, ikastolen arteko lankidetzari dagokion hortara. Interkooperazio ikastolen arteko lankidetza martxan dagoen lan molde bada, existitzen dena, galdera nahikoa da, egokia da, eraldatzeko beharra du. Aurreko bi dimentzioetan, barne dimentzioan, hau da, demokrazia partartzailearen dimentzioan, eta kanpo proiekzioan, igual oso autokritikoak izan bagara ere, edo izan banaz ere, honetan nik autokritikerako, itxaropenerako arrazoi gehiago dauzkat. Eta, beste kide lagun baten hitzak pizkat erabiliz, harrotasunez esan dezakegu ikastolan mugimendua erreferente badala ez bakarrik Euskal Herrian, hor daukagu Arrasateko mugimendu kooperatiboa ere, baina kooperatibismoan Euskal Herrian erreferente bada mugimendu hau, baina mundu mailan ere erreferente bat gara, zentzu horretan. Interkooperazioak egiten gaitu mugimendu eta talde sozial, eta horretan harrotasunez baloratu beharko genuke gure esperientzia hau. Beti dago zer hobetzerik, beti dago gure jarduerak hobetzeko tarterik eta estrategia berriak abian jartzeko eta mugimendua indartzeko, baina kasu horretan erreferentzia bagara, ez? Juridikoki ere, ez? Kooperatiba europearra figura erabiltzearen aukera hori, non gainera artikulatzen du Euskal Herri osoa, eta hori Euskal Herrian ez da, izango nuke, esperientzia bakarra izan daitekela, juridikoki lurralde guztiak bere gain hartzen duen forma juridiko bat sortzearena, beraz horretan harrotasunez baloratu behar dugula esperientzia hau, baina beti dago, nola ez, hobetzeko eta hobetzeko tartea, ez? Eta tal honetan berriz ere aukera ematen dit guk gure kooperatiba esperientzia komplexu eta anitz horretan Mondragon barruan dauzkagun, ez? Ikasi duguna ikasten ari garena arlo honetara ekartzeko, ezta? Kasualitatez Arrasaten gaude eta lehenengo topaketa Arrasaten egitea erabaki da, ezta? Batzuk igual ez duzue jakingo, Kaja Laboralak, Dibizio Enpresarialak, Xavier Pagaldai eta bere lantaldeak jokatu zuen papela 70. hamarkadan ikastolak, edo sasoi hartan zeuden ikastolentzako baliabideak lortu, finantziazioa, legeztatzea, sozietateak edo kooperatibak sortzen laguntzea, aholkularitza lanak, lehenengo interkooperazio lanaiek alegia material pedagogikoa behar zan, beraz saiokak lortzek idazteko edo gero gure ikasgelan erabili genituen saioka ariek zuen gaztea zarete. Finantziazioa, liberazioak eta ordaintzeko eta abar, eta hori izan, Kaja Laboraletik, hain zuzen ere, zegoelako Kaja Laboralean talde kooperatiboan logika eta dinamika konkretu bat, bai? Osea, egiteko zera modu bat, eta hauen nolait, pentsakerak eraman zituen automatikoki hau antolatu behar da, interkooperazioa ikastolen artean. Ezin daiteke izan, ez? Irla
autonomo edo isolatuz osatutako esperientzia bat. Eta hortik, Gipuzkoan berez Joan San Sortzen elkartea, baina bai Bizkaia, Araba eta Nafarroan, lehenko liberatuak eta abar, zuzenean laboraletik, kajaloraletik zertu zen. Hortaz, bada leku bat hau berezia, interkooperazio hori buruz hitz egiteko baita ikastoletan ere. Nik ausartuko nitzateke esatera etorkizunean edo ikastolak taldea dira edo behar bada ez dakitanak edo batzuk ez dira izango. Erronkak gaina handiak izan da, edo etape moduan jokatzen dugu, edo ez dela batzuek aurrera egiteko aukerak eta baliabideak izango dituzte, baina beste batzuk ez. Horregatik, iruditzen zait oso importantea dela kasu honetan taldea, ikastolen elkarte, ikastolen mugimentua deitu nahi moduan, hori zaintzea. Eta badakit bakoitzarentzako bere ikastola oso importantea dela. Guri berdina gertatzen zaigu. Mondragonen kooperatiba bakoitzen dago, bere kooperatiba da importanteena, bale? Baina badago hor beste maila bat oso importantea dena zaintzea. Eta izan daitekena gainera, kasu batzutan estrategikoa eta biziraupenerako behar bestekoa. Hortaz, bost arrazoi edo bost elementu argudiatzeko zergatik merezi duen lankidetzan jardutea. Nobait izan hau ere esplikatu beharra, bai esplikatu behar da. Bata da, nortasuna, identitatea, eta kasu honetan, ikastola izaera nazionala eta euskalgintzan eta euskalduntasunaren garapenean jokatzen dugun papel estrategiko hori indartzeko modua ematen duela. Hori zailagoa da, maila lokalean. Bai, nik sentitzea nire maila lokalean gure ekarpena Euskal Herriari etorkizunera begira importantea dela. Zailagoa da. Posible da, hori elikatzea. Baina, gutasunak nolabait aukera handiagoak eta baliabide gehiago ematen dizkio. Bestea, zeragoa da, ezta? Materialagoa da, baina eskalak dakarrena da baliabideen optimizazioa. Ez da berdina, ikastola bakoitzak bere polisa negoziatzea, aseguratzeko bere eraikinak, edo danon artean negoziatzea danentzako polisa. Edo argindarra danon artean zertzea, edo ikastaroak danon artean antolatzea, edo eskala. Hor badago baita ere, elementu bat asko ekonomikoa dana, baina importantea dana hori hola egitea, ez da. Beste bada, berrikuntza pedagogikoaren katalizatzailea izatea, eragilea, bultzatzailea, animatzailea taldea bera, taldetik. Zer ez dela oso zaila da, bakoitzak bere autonomotasun hortan hori dana garatzea. Posible da, baina oso persona konkretuen eta kasualidadez aldiz, jartzen balin baditugu berrikuntzarako erronkak talde mailan eta hor beste maila bateko akzioa, talentu erakarpena eta bar egin daiteke. Beste bat, izango litzake kalitatearen eta elkartasunen arteko oreka lortzeko tresna. Dauzkagu ikastola handiak, baliegirekin da gaitasunekin dauzkagu txikiak. Eta elkartasunaren bitartez ez dugu lortzen bakarrik diru arazoak dituenari mekanismo konkretu baten bitartez, bikaina dena laguntzea, biziraupen ekonomiko dako, baizik eta ematen diegu aukera baita ere, haundi izango balira bezala, hainbat balio izatea. Pedagogikoak, edo beste arlo batzutakoak, partekatu da dauzkagulako. Eta azkenengoa ere oso importantea da. Eragin sozial eta instituzionala. Ez da berdina, ikastola konkretu bat jutia Jaurlaritza edo Nafarroko gobernuaren gana arazo batekin edo jutia ikastolen elkartea. Hor deskatuz masa sozial
garrantzitsu bat, ezta? Bueno, hor argudio batzuk, nik uste oso importanteak iritzi zaizkidan angiri, eta horrekin batera, gako bezala planteatu ditut, ikastolen arteko lankidetza garatzeko gakoak, jarri nezake kooperatiben arteko lankidetza garatzeko gakoak eta hitz egin Mondragoneko foro batean, berdinak esango dituzke. Eta uste dut, importantea direla, ze interkooperazioa guk deitzen dugu kooperatiben arteko lankidetzari. Ez dago gure ADN-ean. Ze bestela berez irtengo litzake. Eta ez da berez sortzen. Batzuengan berezago, baina beste kasu askotan, lehen esan duguna, maila partikularrean, ni eta gu, berdina gertatzen da kooperatiba eta taldea. Eta kasu honetan ikastola eta ikastolen elkartea nahi duzuena. Bai, ni eta gu. Orduan, berez ez dan sortzen, guztut hori ere landu egin dela. Eta gako batzuk izan lehizke, lehen aipatu dudan lehen aipatu dudana liderren ez da. Ezke, kooperatiba batzuk, eta suposatzen dut, ikastola batzuk, interkooperazio gehiago egiten dute, edo egingo dute baldin eta bertako zuzendariak, edo artezkaritza kontseiloak sinisten baldin modu interkooperazioan. Ez da horren beste gai kolektibo bat, masa soziala. Da, hor dauden, momentuan hor dauden personek, bihurtzen dute kooperatibo bat, interkooperazioan proaktiboago, dinamikago edo ertsiago. Ulertzen da? Hortaz, lehen esan duana, kontuz personalismoekin, kontuz ausartak ez diren liderrekin, eta kontuz bizio estrategikoa ez duten liderrekin. Edo alrebez. Oazen, hori erlantzera, ze bestela zaila da interkooperazioa, bestela zaila da. Kooperatibetan eta ikastoletan, zaila izango da interkooperazio proiektu potente bat, potente bat. Eskatzen du eskuzabaltasuna, baina eskatzen du bizio estrategikoa bai. Hemen lehintzen egin zen ariketa oso interesantia. Eta espalitz egon bizio estrategiko hori eta esatearena. Hemen importante izango litzake, honeatik eta besteatik, hiru herritako ikastolak elkartu zera zertzea. Ez dakit, posible izango zen gaur egun mantentzea modu autonomoan hiru herrietan hiru proiektu independiente. Begaro, ez da erreza. Eta horrek eskatzen du ausardia, lehen esan duguna ausardia, bizio estrategikoa. Hortaz, lidergoena importantea. Beste alde batetik, interkooperazioak diseinu eraginkorra eskatzen du. Sortzen ditu, plataforma batzuk edo zerbitzu emateko taldeari, plataforma horiek demostratu behar dute eraginkorra direla. Ikastolek irabazten dutela, beraien zerbitzura jartzen diren plataforma horiekin. Eta orduan, hor exigenteak izan behar gara eta nolait abilak instrumentu egokia garatzen. Bai, bertzen ez, egon diteke, zerbitzu zentral batzuk, niko guri guzitzen gut. Mondrago mailan, eta edo demostratzen dugu, merezi duela, kooperatibe guregatik, kuota bat ordaintzea eta, lan hona egin dugu, edo bestela hori denborarekin, eta hori ondo egin beharra dago, exigenteak izan beharra dago. Gobernantza, hau ere zaindu beharrekoa. Gauza bada, ikastola bakoitzaren gobernantza. Baina eta taldeko gobernantza, eta hor informazioa, gardentasuna, erabakiak hartzeko azkartasuna, gaitasuna, eta ondo transmititzekoa. Eta azkenik, uste interkooperazioa maila ezberdinetan garatu leikela. Plano bat izan leike nazionala, bada, Euskal Herriko kooperatiba Europarra, beste plano bat herrialdekoa, eta egin daitezke egin beharko dira, interkooperazioa diketa batzuk herrialdeka, bakoitzaren beharri eta logik erantzunez, eta zergatik ez eskualdeka edo beste maila transversalago batean, edo zergatik ez kooperatiba txikien artean, edo zergatik ez
ez dakize hildo jarraitu nahi duten kooperatiben artean, eta bai, hori modu naturalean sortu interkooperazio elkarlan egiturak. Eta beste ideia bat, hitz egiten ari gara interkooperazioaz, kooperatiben arteko lankidetzaz, baina euskalgintzako bestelako eragileekin ere, ez? Eta hor oso garrantzitsua da ikastolen elkarteak kontseiluan daukan pisua, eta hori nabarmentzekoa da, ez? Eta gero ere, zenbait, hor aipatzen da 5. puntuan eragin sozial eta instituzional handiagoa, ez? Basoaren gaia aipatu duzu, eta, adibide bat, ez? Sopelako ikastolak proposatu digu mozio bat aurkeztea Sopelako udalean basoaren alde, basoa euskaraz emateko aldarrikapenaren alde, ez? Orduan, ikastolek ere badaukate nolabait eragin politikoa, ez? Eta nik kontseiluan ikusten dudanean ikastolen elkartea parte hartzen, arro sentitzen naiz, ez? Ikusten dudalako ikastolek ere badaukatela aldarrikapen politiko bat, ez? Eta hori gure ADN-ean ere badagoela, eta horrek behartzen gaitu ere euskalgintzako eragileekin ere elkarlanean aritzera. Bai, ez bakarrik gure ikastolen artean, baizik eta bestelako interkorporazio zabalago bat, ez? Euskalgintzako parte garelako, ez? Eta horrek garrantzia handia doka. Bueno, asko esan dezu, seguraski gero esateko gogoz ere geritzu zarete, bukaera ematen hasteko, pozik egon betizke gainez, ontsa dira 12 terdik, argazki bat eskatuko dizuet izteko, ez ikastolen parte hartzearen argazkia zein nahi, patu dituzuen egitatik abiatuta, eta behar bada eta erantzuneko bazen dute ze argazki atera nahiko genuke, hemendik ezakit, 10 urtera. Beitu, azken gogoeta bat, eta hau aipamen bada, Andoni Mujikak egindako lan baten aipamen bat, eta hitzez irakurriko dut. Begiratu deze jogun ikastolen esperientzia kooperatiboari arrotasunez eta aurrez aurre, ahuleziak eta erronkak, argiak eta ilunak antzemateko beldurrik gabe, gaurko saioa horretarako izan da, horiei aurre egiteko konfiantza, konpromisoa eta sendotasuna baitugu, aukera ezin hobea daukagu eraldaketa biak egiteko, pedagogikoa eta erakunde eraldaketa, ez? Gaur, batez ere, erakunde eraldaketaz aritu izan gara, erronka bada, eta azken gogoeta gisa ikastola lagunak badauka hor jokozelai garrantzitsu bat. Eta lehenengo hitzartzean aipatu da, ez? Lankidetza hori edo parte hartze hori nolabait antolatua izan behar du, ez? Hemen kapital humano oso garrantzitsu badago, esperientzia metatu behar da, transmisiorako, esperientzia horren transmisioa beharrezkoa da, baina beti ere nolabait modu antolatuan. Hori da pixkat egin dezakegun hausnarketa bat. Eta zertarako balioen transmisioa egiteko, baina hor badago kudeaketan ere gomendioak edo irizpideak eta laguntza emateko aukera bat, eta bebai, esan bezala, sentsibilizazioan eta baloren transmisioan. Bueno, aukera aprobetxatuz nik ere Andoniren argazkia jarriko nuke. Gai honetan, arlo honetan maixuare izan zalako, eta pozik egongo dalako gaur gai hauetaz hitz egiten ari galeko. Bueno, baina, Inigo eta Unairen ekarpena, eta tartetxo bat edo asmo bat da neukanez, norbaitek kapital humano askotan aipatu da bere egin hitzartzetan, da ez dakit inork ekarpenen bat, galderaren bat, zerbait esan nahiko balu. Hola xautziko dugu orduan. Etxeko lan batzu bai, ideia batzu bai, eta hausnarketa batzuk bai. Eskerrik asko, Unai Elburgo eta Inigo Irrategi.
Eskerrik asko Itzea, Inigo eta Unai. Baditugu detailatxo bat. Eurentzako eta orain danon aurrean jasoko dute detailatxo hori Txaro, Arantxa eta Katrin espezie. Bertsoekin joango gara amaitzen gure lehenengo ekintza soziala. Historikoki, bertsolaritza euskal kulturari eta identitateari lotuta egon da. Hizkuntzaren biziberritzea eta transmisioan eragin zuzena izan du. Gizartearen ispilu eta kontzientzia kritikoaren adierazle ere izan da. Eta baita, komunitatearen kohesioa eta topagune. Simbolismo hori dakargu topagune honetara. Datozela, Arantazu Loidi eta Aitor Tatiegi, mesedez ona gora. Arantazu almeneko lehen bertso eskolako ikaslea dugu, eta Aitor Txantxiku ikastolako irakaslea. Zuenak bertsoak. Bueno, lehenengo hitz bat, ikasle ohia eta guraso ohia izatea da figura bat, eta bertsolari ohia izatea beste bat. Orduan, papela eskura ekarri dut espada. Bildu garenon esker beroa, gaurko hirukoteari, zentzu osoa hartu diogu partaidetza sozialari. Oraina eta etorkizuna zaindu nahian gara ari, iparre derran jarri diogu gure eginkizunari. Gako ugari gure goizeko akuilatze ariketan, baina iparra izatekota ez bakarrik berriketan. Aurrerantzean ea sortzen den isla binora bideetan, gure ekintzak hausnarketetan, ta hausnarketak ekintzetan. Ikastolaren laguntaldeak egituratu beharko, oinarri sendoz zaindu dezagun gure iragana gaurko. Ikastolaren eredu zaharrak gaurkotasun dana dauko, bizirauteko sortu zalako, herritik ta herrirako. Iraganeko ereduari ez ezin meriturik ken, ta horregatik
ikastoletan ekiten, derrigorrean jarraitu behar, egiten ta eragiten. Dabilen harri baten ezpaita, goroldi hori egiten. Isten jongo geha, eskerrik asko Aitor, eskerrik asko arantzatu zuen bertsoengatik, eta eskerrik asko baita ere gaurko ekintza antolatzeko laguntza eman diguzuen Arizmendi ikastolako kideei, Arrasateko udalari eta Laister gustora jako dugun mokadua prestatu digun auzo laguni ere bai. Amaitzeko, herri ekimenez, Euskal Herrian eta Euskal Herrirako iraungitze datarik gabe sortutako eskola propioa gara. Ez gehiago, ez gutxiago. Herri izaeran soluzioaren parte sentitzen gara. Ez traba da ez arazo. Lana eta elkarlana da gure bidea. Beti ere, ikastola eredua defendatuz eta indartuz. Eta bidea ez da erreza izan, eta ez da erreza izango. Bultza egitea tokatzen zaigu. Bi esku bat baino hobeago dira. 3 bi baino gehiago dira. Eta 4 3 baino gehiago. Danok gara beharrezko. Aurrera egin dezagun, gora ikastola. Txarok idatuko digu edo gaitu horra nonora,